Inigo Urkulluk eta Laura Mintegik datozen 4 urteetan Euskadi gidatzeko ildoak aurkeztuko dituzte biharko saioan. Laura Mintegi EH Bilduko hautagaiak hitz egingo du lehenengo. 80 minutu izango ditu gobernu programa aurkezteko. Mintegik subirotasunaren aldeko eta eredu ekonomikoaren aldaketaren bidetik urrats praktikoak ematea proposatuko du. Ondoren Inigo Urkullurena izango da hitza. Ordu terdian bere gobernu programaren 3 ardatz nagusiak azalduko ditu. Krisi ekonomikoa, bakea eta estatus politiko berri baterako akordioa. Arratsaldean talde parlamentarioen txanda izango da. 30 minutu izango ditu bakoitzak euren jarrera azaltzeko. Patxi López jardunean dagoen lehendakariak hitz egingo du Alderdi Sozialistaren izenean. Krisia gainditzeko akordioen garrantzia eta bakibidean urratsak ematen jarraitzea defendatuko ditu. Ondoren, bozketa izango da. Lehendakari gaiek ez dute beharrezkoa den gehiengo absolutua lortuko eta hurrengo egunera arte etengo da saioa. Ostegunean, bigarren bozketa egingo da. Gehiengo sinplea nahikoa izango da. Inigo Urkulluk bere alderdikiden 27 botoak jasoko ditu. Laura Mintegik 21. Inigo Urkullu izango da lehendakari berria.